berez artisten plataforma da. Sortu zen lan ezberdinak ikusten genuna igual kabida etzaketanak kulturgintza honetan aurrera eramateko. Eta talde hori osatzen dugu jende askok, proiektu bakoitzean jende ezberdina egoten gea. Lana honen izena Bidaide da, eta nahi dugu pixka bidaiatu herriz-herri bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Atarrabia eta Uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Zuzendaritzaren papera badagola, binon gero sorkuntza kolektiboa dela, ez? Azkenean metro kuadrokaren izaera beti izan da hori. Estreinaldia izangoa urtarrilak 14an hemen Atarrabin. Eta urtarrilak 16an egingo dugu Uharten. Guretzat oso importantea azken finean, ere oso arroago delako gure kulturgile anonimoa ez. Asko ditugu, badugu hemen herri mailan mugitzen diren sortzaileak eta hori inspirazio izatea ere importantea eta nik uste dut omentzen ditu, omentzen du ere Atarrabiako herri kultura. Kontutan hartuta metro kuadroka taldea oihartzuarrak direla, kanpotarrak direla, baita ere egon dira hemen pixkat ikertzen, hemengo egin dituzte elkarrizketak hemengo kultur eragileekin eta horrela, orduan islatuko du baita ere nola ikusten gaituzte, ez?